Kaixo nene supertxiki maideak, zer moduz gaude zuek nahi duzuen bizitza sortzen, supersekretu hauek ezagutzen, espero dut baietz. Erronka gainditzean hasi egiten gea, hobetu egiten dugu. Baina ze pasatzen da askotan, helburuak lortzen ditugunean, ez gea hain pozik sentitzen. Zergatik da hori? Gelditu hemen eta jakingo ezu, aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu supersekretu guztiak hementxe dituzula zure eskura oraintxe bertan. Eta nire web horrian ere, kriston entrenamendua txikitatik zure bizitza sortzen hasteko. Ez galdu denbora gehiago. Zoriontasuna aurrerakuntza da. Zerk ematen digu guri zoriontasuna? Gainditzen dugunean gure mugaren bat. Endorfinak isurtzen baititugu demagun, etzeala usartzen besten aurrean hitzeitea eta lortzen duzun egunean, hortxe bizipoza hasten da. Hobetzen goazen heinean, beste pertsona batean bihurtzen gea, bertsio hobeago batean. Bizitzara zerta gatoz, kontzientzia hartzea, garatzea, hobeak izatea, zer behar du munduak? Ekarpenak egiten dituen jendea, hau da. Bullyingaren aurkaritzen dena, planeta zaintzen duena, eta ez suntsitzen duena eta laguntzen ez duena. Hazten eta garatzen ari garen heinean, agian bidean pertsona batzuk edo egoera zahar batzuk galduko dituzu beste berriago batzuen aldean. Adibidez agian, jada, ez dizu hainbeste betetzen lagun hoiekin egotea, gehiago igual beste batzuek egiten dizkizuten ekarpenekin, zuk haiekin bezala. Edo agian ez duzu denbora gehiegi parkean pasatzen lehen bezala, gitarrara puntatu zea, ongi ikasi nahi duzulako. Hazteak ere zesan nahi du. Gure helburuak lortzen ditugunean, ohitura batzuk bertan bera gelditzen dira, beste batzuen mesederen truke. Adibidez, nota hobeagoak nahi baditugu, telebista gutxiago ikusi beharko dugu. Edo, gorputza osasuntsu mantendu nahi badugu, kirol gehiago egin beharko dugu, eta noski elikadura osasuntsua aurrera eraman. Zer esan nahi du mundua hobetzeak? Besteen aurrean, gauzak ongi egiteaz gain, bakarrik gaudenean edo lagunekin gaudenean egitea. Hau da, paperak zakarrontzira bakarrik botatzen dituzu irakaslea edo gurasoen aurrean, gero bakarrik edo lagunekin, zer egiten duzu? Intentzia da importanteena. Adibidez, kirol talde batean balin bazaude, asko sonura gehiago jasoko dituzuzuk zeuk, denon onena bilatzen baduzu, taldearen onena, ez bakarrik zure protagonismoa edo zure golak. Zeintzu dira etxaiak? Beldurrak, kezkak, zalantzak, hauen noiz asaltzen dira? Begira da, helburuetatik at jartzen duzunean, kezka eta oztopoetan alegia. Adibidez pentsatzen duzunean, esaten duzunak, ez duela baliorik, edo zer pentsatuko duten bestek eragiten dizunean, hor nun jarri behar dezu arreta. Zure helburu eta desioetan. Demagun, xomorro ez asko dakizula, hori oso ondo dago, eta bestei kontatzera ausartu behar dezu. Hori polita da, zure jakinduriarekin elikatzen dituzulako besteak. Ausartu eta kontaidazu. Aurrera supertxikiak eta superfamiliak. Nahi dute eta ikon volumena, gorputzek eskatzen degust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da buelta kema.